Nafarroko gobernuak 75.000 euro bideratuko ditu ezagutza partekatua sustatzeko Nafarroko Unibertsitatek antolatutako 35 udako ikastaroen bidez. Pasaden larumatean Gasteizen eraila izan zen emakume gazteak gogoratzeko eta matxismoa gaitzesteko elkartaratze egin du Euskal Herriko mugimendu feministak Iruñan. Nafarroko lehendakariak 2023ko talentu artistikoaren sustapen saria eman dio Laura Txibiste idazleari. Nafarroko langile eskasiak gora jarraitzen du eta 3.479 lanpostu huts daude patronalaren arabera. 300 ikaslek GR 225 zeharkatu dute askatasunaren botilak martxan. Iruñako udaleko animalien arretako zentroak katuentzako esparru berri bat estrenatu du. Baztango AEK Euskaltegiak aurre matrikula kanpaina abiatu du ekainaren 28 arte. Unibertsitateko berrikuntza eta eraldaketa digitaleko departamentoak 75.000 euro bideratu ditu Nafarroko Unibertsitaten udako 35 ikastaro finantzatzeko. Foru erkidegoan presentzia duen unibertsitate zentro bakoitzak Nafarroko gizartearen artean ezagutza zabaltzen lagun dezan udako jarduera mota horiek garatuz. Testu inguru horretan Zigudosa kontseilariak nabarmendu du ezagutzak Nafarroko lurralde osoan izan behar duela eta elementu integratzailea eta kohesionatzailea dela herritarrentzat. Ondorioz unibertsitateetako udako ikastaroiek hainbat tokitan egingo dira. Hala nola Itzaban, Irurre kontzejuan, Lerinen eta Uxuen. Era berean kontseilariak azaldu duenez askotariko ikastaroak eskaini nahi dira. Nafarroko herritarren interesei eta ikerketan eta irakaskuntzan diharduten personen konpromisori erantzun dietenak, askotariko programazio eta egungo eskaintzeko, eskuragarria eta zorroztasun akademiko duena. Edizio honetan berritasun gisa programazio osoagoa sartu da, formatu berria barne hartzen dituena. Hala nola, jarduera teoriko praktikoak, beak eta astronomikoak, arte erakusketak eta baita kontzertuak ere. Pasaden larumatean Gasteizen eraila izan zen emakume gazteak gogorazteko eta matxismoa gaitzesteko elkartaratze egin du Euskal Herriko mugimendu feministak Iruñan. Indarkeri matxista sistema heteropatriarkalaren ondorioa dela eta autodefensarako deia egin dute. Feminista batu behar gara, gizartea errotik aldatzeko oihukatu dute. Bestetik Gasteizko aparta hotel batean hildako emakumearen familiak eskatu du hiltzailetik harago errudun gehiago ez bilatzeko ez delako ez justua ez eta etiko ere. Komunikabidetara bidali duten agiri labur batean biktimearen senideak azken egunotan Gasteizko herritarrengandik eta erakundengatik jasotzen ari diren babesa eta laguntza eskertu ditu. Une oso zailak bizitzen ari direla esan ondoren, errespetua eskatu diete hedabidei informazioa zabaltzerakoan, sensazionalismoa eta morboa alboratu ditzala esanez. Halaber, oharrean familiak erantzi du errespetua bereziki alabarengandik eskatzen dutela egoera honen beste biktima nagusia haren identitatea ez eta bizitza pribatua zaintzea nahi duten. 2023ko talentu artistikoaren sustapenaren saridunak Laura Txibite idazle iruindarrak saria jaso du Nafarroko presidentea, Txibiteren eskutik baluarten Nafarroko Kongresu jauregian eta auditorian egindako ekitaldian. Sari honekin urtero Nafarroko gobernuak gazte ekintzaileen ekimena bultzatu nahi du artearen eta kulturaren arlotan. Lehendakariarekin batera, kultur eta kirol kontseilaria Rebeka Esnaola izan da ekitaldian eta gainera, kulturaren munduko hainbat agintari eta ordezkari ere izan dira. Bertzalde saridunak Laura Txibitek saria eskertu du eta bere hitzaldian idazteko motivazioz hitz egin du. Ezin dugu alde batera utzi literatura eta oro har arte osoa beharrezkoa dela pentsamendu kritikoa garatzeko. Mundu posibleak, hobeak edo txarragoak sortzeko eta horrela zer nahi dugun konturatzeko. Neure bizitzan maitasuna eriotza privilegioa edo mendekotasuna zer ziren jakin baino lehen liburuetan irakurri nuen eta hori esker inguruan nuenak nola funtzionatzen zuen jakin izan nuen gutxi gora bera. Txibitek azpimarratu du halaber sormen prozesutan denbora izateak duen garrantzia, denbora behar dela gelditzeko eta artea sortzeko benetako aukera izateko, pentsalariak eta nik ere beharrezkotzat jotzen dugun isiltasun eta lasaitasun horrekin.
Enpresek langile berriak kontratatzeko duten zailtasuna etengabe hazten ari den arazo larria bihurtu da, Nafarroko Enpresarien Konfederazioaren azken txosteneko datuek adierazten dutenez. 3.479 lanpostu utzi daude eta ez dago hautagairik aurkitzeko modurik. Nafarroko patronalaren 2022ko azterlanarekin alderatuta ia 160 gehiago da, ohartarazi baitu fenomeno hori gero eta ohikoagoa dela. Eskasi horrek ondorioak ditu dagoeneko enpresa haunitzetan, batez ere garraioan, ostalaritzan, nekazaritzan edo nekazaritzeko elikagaien industrian. Izan ere sektore horiek geldiarazten dute hazten jarraitzeko gaitasuna eta muturreko kasutan jarduera murriztera behartzen dituzte. Kamioilariak, zerbitzariak, nekazaritzako eta industriako peoiak, igelseroak, muntatzaileak, soldatzaileak eta programatzaileak dira. Bertze enpresek behar dutenaren eta lan merkatuan aurkitzen lortzen dutenaren artean desfaserik handiena duten 54 lanbidetako batzuk. Lau ikastetxetako 300 ikasle baino gehiagok maiatzaren 30 eta 31 GR 225 bi zati egin dituzte. 1938ko maiatzaren 22an Ezkabako gotorlekutik ihes egindako presoen urratsak jarraitzen dituen mendi ibilbidea. Askatasunaren botilak ekimenaren 5. edizioa da urtengoa eta Nafarroko Memoriaren Institutuak antolatzen duen memoria duten eskola programaren barruan gauzatzen da. Askatasunaren botila jaso eta gero, ibilbideari hasiera eman diote Urepelera arteko martxa osoan presoen idazkiak, argazkiak, testigantzak eta senideen gutunak jaso dituzte bertan zehar, Fermin Ezkieta ikertzaileak zeharkatutako parajetako ihesaldiari buruzko xehetasun gehiago eman ditu. Ingurumen zaintzako langileak ere egon dira. Olaben amaitu da etapa 2016an ihes egindako 16 presoren gorpuzkiak obitik atera zituzten hobian. Presoiek epaiketari gabe hil zituzten atxilotu eta hurrengo egunean. Gaixotasun infekziosoak dituzten eta adopzioa lortzeko zailtasuna dituzten katuek gune berri bat izango dute aurrerantzean Iruñeko udaleko animalien arretako zentroan. Zentroak pabilloi berri bat estrenatu du egunotan, pabilloiak lorategitatik berexitako gune bat izango du, animalia hoien behar izanei erantzuteko. Izan ere, animalia hoiek duten egoera dela eta iraupen luzeko egonaldiak egiten dituzte eta are gehiago zentroan geratzen dira behin betiko ezin baitute etxerik aurkitu. Espazio berriak 20 metro karratu ditu barruan eta beste 20 metro ditu kanpoan aisialdirako. Ingurunea aberatsua da arreta zentroan bizi diren animalientzat. Pabilloi berri hori 2 esparrutan banatzen da elkarrengandik fisikoki berexita. Era ikasteko interesa dutenek aurren matrikula egiteko epea zabali dute 2023-2024 ikasturterako Elizondoko AEK Euskaltegian. Kanpaina ekainaren 28 arte dute zabalik eta epe horretan izen ematen dutenek hainbat abantaila izanen dituzte. 100% deskontua matrikularen prezioan, ordainketa malguagoa epe bat gehituta eta lehentasuna taldeak sortzean. Izen ematea Euskaltegian bertan edo internet bidez egin daiteke.